Maia eta Marti, 13. atala, Gaztetxean, Maite Larburu entzunez. Maia eta Marti Gaztetxean dira. Musika ona da. Hernaniko talde bat ari da gaur. Arropa gorriz jantzi kantariak biolina jotzen du. Bateria eta saxofonista bana ditu inguruan. Badirudi gela hertsia zartatuko dela. Gazteagoak jauzika ari dira, adinekoak aldiz ostatuan, nork bere edariak manatzen eta urrupatzen. Erritmo eta zarata asko errandu Maiak. Gure gazte denborako roken jolean bezala. Hala ahantzia duzu zea zantza egiten zuten orduko bateria eta gitarra elektrikoek. Denbora haietan, bafleak ere zer nahitarako baliatzen ziren. Poetak presondegietarik ateratzeko adibidez. Lagunen irriak hautemaiten dira. Oroitzeak gaztetzen ditu. Jendeak zoriontso ematen du. Bazter batean, Moskor argailtzen ari den saldo bat ageri den arren. Jesus sondora heltzen zaie. Zer, Maia, urean, erizara ala? Ez, txin, ura omen da edaririko berena. Baionako bestetan hartu nuen erabakia eta geroztik, okei. Marti, nire konturat, zer nahi duzuzuk? Naturara ala gaseosa. Eskua sabelean pausatzen du Maiak lagunen algara harinak eraginez. Sobera edaten balin badut, igelak hariko zaizkit egaietan kantari. Karkaila betean, basoak briu-brau justu ondoren jende multzua ugatzen dute hiruek, taula dara urbiltzeko eta musikaz gozatzeko. Eskerrak horri nahi gabe bezala jaio nita zazturik gogotxo bat